Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez onat magazinera, gaur urtarrilaren 12. eguna dugu, hortzeguna, eta gaurkoan elkarrizketa bat izanen dugu eta ondotik parlamentuan egonen gara parlamentariei galdetuz zer berri duten, ze perspektiba dituzten 2023-rako. Hori baino lehen, elkarrizketa horretan, behinat erezumarekin egonen gara. Bera teknologian irakaslea da, teknologia kontuetan buru belarri ibiltzen da, eta bere azkeneko burutazioa zein izan da. 0 eta 1 podcasta sortzea, eta podcast hau inteligentzia artifizialez egina dago. Hau da, berak ez ditu audioak sortzen, berak ez du testua sortzen, baizik eta modu artifizial batean egiten da. Hor sartzen dio algoritmo batzuei, katxarro batzuei, eta haiek egiten diote testua. Horren aritik, inteligentzia artifizialaz ere solasteko aukera izanen dugu, bainat erezumarekin. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1784 urtea zen. Mexikon, Fray Servando Teresa de Mier teologo liberalak Guadalupeko Ama Birjinari buruzko sermoia egin zuen. Ezen Elizaren gustukoa izan eta atxilo hartu zuten 10 urtez, atzerriratu ere bai. 1900 urteko urtarrilaren 12an, Max Planckek gaur egungo fisikaren oinarri den teoria kuantikoa erakutsi zuen. Ta 1969an, berunezko urteak Italian, Milango Fontana plazan lehergailu batek eztanda egin eta 60 lagun hil zituen. Eta 1976an, Grapok Antonio de Oriol y Urquijo, estatuko kontseiluko lehendakaria baitu zuen. Ikus ditzagun baitere gaurko lerroburu nagusiak. an foru komunitateri objektu baliotsuak eman dizkioten 78 persona aintzatetsi ditu Nafarroko gobernuak. Nafarroko gobernuak 1.700.000 eurotan lizitatu du Landaben eta Arazuri Orkoien industrialdeen artean trenbide saihesbide bat eraikitzeko proiektua. Nafarroak 2023ko fiturren bestelako turismoaren inguruan hausnarketa egiteko gonbidapena luzatuko du, bidaiatzeko modu jasangarria, irisgarria eta inklusiboa. Gazteria sariak arautzen dituen foru dekretu aldatzeko prozesua hasi da. Osasun departamentuak 58 ibilgailu eskuratu ditu landa inguruneko larrialdietan arreta emateko. Abendua oso hilabete beroa eta idorra izan da. Etxe bizitzak birgaitzeko ordenantza berriak Iruña 4 jarduketa eremutan banatu eta Aldezarra, Zabalgune eta Milagrosa lehentasunezko eremu gisa ezartzen ditu. 3 urteko zigorra ezarri diote 2016ko, San Ferminetan talde bortxaketaren biktimaren berri eman zuen kazetariari. Nafarroko sagardotegi gehienak ateak irekiko dituzte datorren ostiralean, Lekarozko larraldeak jabe aldaketa dela eta martxora arte itxoingo dute jarduteko. Ikus dezagun ere agenda kulturala. Hortziralean berriz, Willis Drummond taldeak hala ere kaleratutako azken diskoa joko du Zentral Antzokian atxaldeko 9:00. Eta larun batean, Laba guneak bere lehen urteurrena ospatuko du egun osoko egitarau batekin. Goizeko 11:00 aitzinera txokolatada, bermuta eta musika gozoa. Eguerdian bazkaria geltokin eta 6:00 aitzinera Albina, Stardust eta DJ pintxada sorpresa. Baitere, Gel Printing aurrentzako tailerra Diana Arboniesen eskutik Iturramako Zibi Boxean goizeko 11:00. Tokio Arroxa, monotipia tailerra ere izanen dugu, Zibi Box Kondestableen atxaldeko 8:30. Eta akitzeko ipuin kantariak, musikaz eta ipuinez gain, poza, magia, lotura, maitasuna, dizkidetasuna, garapena, entzutea, empatia, sentsibilitatea eta bertze balore handana bat lantzen dituzte. Atxaldeko 6:00 izanen da Zibi Box Jus Larrotxan. Eta gaurko tasunari errepasoa egunkarien azalen bitartez. Diario de Notiziasekin hasiko gara beti bezala eta lerroburu nagusian zera jarri dute Konde Pompidok
autodeterminazio eskubidea ukatu du konstituzionaleko estreinekoan. Gehiengo aurrerakoiak 6 boto bortzen aurkako aldearekin hartu du erabakia. Abortua botere judizialaren kontseilu nagusiaren erreforma, eutanasia, gutxieneko diru sarrera eta gaztelaniaren 25% jorratzeke gelditzen diren gaiak. Argazkian berriz, lehen planoan, La Milagrosako etxebizitzak eta atzealdean azpilagaina ageri dira. Eta izenburuan, Iruñeko udalak auzo guztietara zabalduko ditu birgaitzeko laguntzak. Alde Zaharrak eta Zabalgunek bakarrik zituzten diru laguntzak luzatuko dituzte. La Milagrosako etxebizitzek estatus berezia izango dute. Lerroburu gehiagotan, zera jarri dute Diario de Noticiasen Iruñeko rapero batentzako kartzela, bere abestietan polizia mehatxatzeagatik. Baitere, kirol kudeaketako plantillek ia 3 hilabete daramatzete greban, noengo aireportuak bidaiarien gorakadari eutsi dio 2022an, zalantzan jarri du administrazioan behin-behinekotasuna 8%ra jeitsiko ote den, eta Moncloak bermatu du Prusesko liderrek zigorrak berrikustea eskatuko dutela. Diario de Navarran berriz bertzelako lerroburu bat, osasun zentroek sakoneko hobekuntzak eskatzen dituzte dagoeneko eta osasun sailak erantzun du ez dagoela denborarik. Profesionalek minutu gehiago eskatzen dute erabiltzaile bakoitzarentzat, baitere bitartekoak eta autonomia. Argazkian, herritarrak manifestatzen eta izenburuan Altsasuk medikuak eskatzen ditu. Inguruko erabiltzaile kexu dira medikuen gabeziaz eta egonkortasunik ezaz. Bertze berri batzuetan, birgaitzeko laguntzak Iruñeko auzo guztietara zabalduko dira. Alde Zaharrak, Zabalguneek, Milagrosak laguntza osagarriak izango dituzte. Gara egunkarian berriz Pablo Gonzalezen inguruko lerroburu bat. Oiana Goiriena bere kidearenak dira hitzak. Hanka sartu zuten Pablo atxilotzean eta orain ez dakite nola atera honetatik. Poloniak Pablo Gonzalezen espetxeratzearen luzapena baieztatu ostean, kazetariaren aurkako frogarik eza azpimarratu du. Argazkian berriz, Elisabeth Born eta izenburuan pentsioen erreforma polemikoa bidezidorretik. Borneren exekutiboak azeleragailua zapaldu nahi du pentsioen erreformarako legearen tramitazioan. Lerroburu gehiagotan, Euskal enpresek etorkizun digitalari aurre hartzen diote irtenbide jasangarriekin, eta Brasilen dibisioak armadak geldiarazi zuen kanpamendu kolpisten aurrean. Eta berri egunkarian ere bertzelako berri bat. Argazki handi batean, Juliaka hirian hil dituzten 17 manifestarien hileta atzo. Eta lerroburu handi batean, atariko ikerketa bat hasi dute Boluarteren aurka Perun genozidioa egotzita. Presidenteaz gain 3 ministro eta 2 ministro ohi ere ikertuko ditu fiskal nagusiak Castillo estatuburu ohiaren aldeko manifestazioen aurkako errepresioarengatik. Gutxienez 57 herritar hil dituzte abenduaz geroztik. Lerroburu gehiagotan berrian, Gipuzkoako jantzi dendetako langilek greba utzi dute ituna egin ondoren. Soldatak 14,1% eguneratuko dituzte eta 2010etik izandako inflazioa konpentsatuko. Baita ere, laguntza aringarriak funtsa moldatu gabe eta tokiz kanpo dago herritarrekin inolako harremanik izan behar ez duten langilei euskara eskakizuna jartzea. Azkenik, erasotzailei kontrol telematikoa indartuko die Madrilek. Eta akitzeko beti bezala Euskal Herria Irratia. Berri nagusian, Fermin Erbiti kontuen ganbarako kidearen hitzak. Egun ez dago borondaterik udalmapa aldatzeko, baina ezinbestean egin behar da. Toki administrazioaren erreformarako legea bete dadila eskatu die kontuen ganberak Nafarroko gobernuari eta parlamentuari. Alboko berrian, euskarazko arreta bermatzeko neurriak arditzala gomendatu dio Arartekoak Nafarroa erdialdeko partzuergoari. Eta azkenik, Labaren lehen urteurrena ospatuko da larunbat honetan. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hortzeguna ostarte zabalak agertuko dira eta eguraldia lasaia izango da. Goizean goiz, lainoa sortu da, barnealdeko hainbat lekutan eta Arabako toki batzuetan baliteke luze irautea. Gainerakoan, goi-hodeiak eta urdingune zabalak gailenduko dira, arratsaldean eta batez ere azken orduetan hodeiak apur bat ugaritu daitezke, baina aro lasaiak jarraipena izango du. Mendebaldeko eta hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta eguna hotzetik hasi badugu ere,
izotzarekin Arabako eta Nafarroako zenbait lekutan, egunaren erdiko orduetan, balio altuenak 11-15 gradu ingurukoak izanen dira. Eta hortziralean giro lasaiak jarraipena izanen du, baina hodei gehiago ikusiko ditugu. Goizean hodei dezente agertuko dira eta euri pixka bat egin dezake, bereziki ipar partean, baina hegoaldera ere tantaren bat iritsi daiteke. Arratsaldean, hegoaldean batez ere, hodeiak gutxitzera egingo dute, ostarteak gailenduko dira eta giroa argiagoa izanen da. Mendebaldeko eta hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoetan ez da gorabehera handirik izango. Minimoak aldiz, igo egingo dira eta goizean goiz temperatura ez da hain hotza izango. Bueno, azken aldian ari gara entzuten, gero eta kontu gehiago adimen artifizialarekin, egiten ari direla irudiak, egiten ari direla testuak, bueno, ez dakit mundu bat gu gehiengoari urruna egiten zaiguna arras, baina ben Euskal Herrian ere bai, saiatzen gara beti egoten teknologiaren azkeneko kontuetan, eta zuzen ere, horretan laguntzen digu, Beñat Erezumak, bera teknologiako irakaslea da, bueno, teknologiaren munduan eta adimen artifizialetan, 1001 kontutan ibiltzen den pertsona, eta orain ere, bere azkeneko okurrentziarekin dator, 001 izeneko podcasta sortu baitu, eta podcast honen berezitasuna zein da, adimen artifizialarekin egina dagoela. Bueno, bera kontatuko digu, atxaldeon, Beñat. Bai, arratsaldeon, zer moduz? Beñat, gu hemen arrasongi espero dutzu ere bai, lehenik eta behin, Beñat, nola bururatzen zaio bati, egitea podcast bat adimen artifizialarekin? Bueno, pues, daramat denbora bat, teknologia horrekin lanean, eta podcast mundua eta gustuko dut benetan, eta erabaki nuen, bi mundu horiek batera eramatea proiektu baten, da ondela hilabete batzuk, erabili nuen adimen artifiziala, podcastentzako eta gidoiak sortzeko. Berez, erabiltzen zenuen lehenagotik, ez? Pentsatzen dut, adimen artifiziala, sortzeko bertzalako testuak, irakurri dut nonbaiten, poesia liburu bat ere egina duzula adimen artifizialarekin. Bai, 2020an saiatu nintzen GPT-3 izeneko teknologia bat erabiltzen, baimenik ez zidaten eman, eta orduan 2021ko azaroaren erdialdean edo zabaldu zuten GPT-3 mundu guztiak probatzeneko aukera, eta orduan hortxe hasi nintzen hilabete oso bat berarekin lanean gauero, olerkiak eskatu du, proposatu gaiak, parametro desberdinak sartu, eta 50 olerkiko liburutxo bat argitaratu nuen. Poema liburua beraz, eta orain, bertze kontuatekin erraten genuen bezala, podcastaren aferarekin. Batez ere, Beñat, konta iguzu, nola funtzionatzen du honek? Hau da, zuk egiten dituzu testuak, adimen artifizialak egiten ditu testuak, zuk eskatzen dizkiozu adimen artifizial horri gaiak. Zure kasuan podcast hauetan gainera kontatzen dire historiak, ezta? Historiatxoak, nola funtzionatzen du? Nola da prozesua? Azkenean GPT-3 da eredu bat hizkuntza iragartzeko. Zuke sarrera ematen diozu eta hainbat gauza eskatu diezaiokezu, baina kasu honetan nik eskatzen didana da, historia bat idazteko eta pertsonaia desberdinak planteatzen ditut. Historia erdian ere badaukat aukera, era batera edo bestera historia moldatzeko, eta ez bazait gustatzen zer gertatzen den, momentu horretan esatu onarte interesatzen zait, baina hemendik aurrera jarraitu didazu beste bideo honetatik. Eta orduan banoani, esango dugu ehuntzen hori, historia hori, adimen artifizialaren laguntzarekin. Hor, zaila da erratea, zenbat du zuk eginetik eta zenbat du adimen artifizialetik, zen, azkenan zuk planteatzen duzu pertsonaia, eta gero ere joaten zara moldatzen, zer egiten du zure ustez adimen artifizialak kasu honetan? Nik uste portzentaia handiena berarena da, 95% esango nuke berarena dela. Nik pertsonaiak planteatu alditut, egoerak planteatu alditut, baina hori bi esaldirekin ja nahikoa da, eta gero hitz egiten gaude, ez dakit,
5-6 minutuko historiak sortzen dizkizula. Eta eramaten zaitu bide batzuetatik espero ez dituzunak. Eta entzun baduzue podcasteko historiak eta ez dakit, batzutan oso surrealistak dira, beste batzutan oso barregarriak eta lan gehiena berak egiten du, Zu planteatzen diozu eraz hor pertsonaia horiek, esaldi pare bat, eta pentsatzen dut segidoan egiten dola, ez? Testu hori momentu batean egiten du, edo behar du ez egiten bona bat hor gizaki bezala egoteko buruari bueltaka. Ez, segunduteko gauza da. Zu gainera irakurri aldozu, bera idazten dagoen bitartean jarraitzen duzu historia, eta zu ere sortzen dabilen bitartean irakurtzen zoaz zer sortzen duen. Segundutako gauza da, bai. Zuzentzen dituzun gauzak normalki ze modukoak izaten dire? Beitu, olerki liburua egin nuenean, argitaratuta dagoen olerki bakoitzeko, agian 15-20 edo 25 olerki irakurtzen dituen. Ez hitzaizkidan gustatzen. Edo ez zidaten arreta deitzen, eta agian ondo zeuden, baina niri pertsonalki, ez zidaten ezer esaten. Kasu honetan ere horrela jokatzen dut. Hau da, ez dut argitaratzen lehenengo gidoia. Probak egiten noa, eta esaten duan, honek arreta deitzen dit, hau hartu, eta gehienetan horrela usten dut. Hau da, gustu kontua da, edo arreta deitzarena, ez da besterik. Hau da, askotan, errazagoa da, berriro eskatzea, parametro berdinekin historia berri bat, norbera moldatzen hastea baino, errazagoa izaten. Beinat, GPT, ez dakit nola erran duzu, ongi, teknologia hau, GPT-3, nola funtzionatzen du teknologia honek? Zeren azkenean, hoxen, nik uste denek buruan dugun galdera da, nondik demonio ateratzen ditu, burutazio horiek, nondik ateratzen ditu historiak, informazioak? Bai, pentsatu behar duguna da, hau da, 3. Belaunaldia, GPT-3 dela. Hau da, hobetzen doa, egon da GPT bat, egon da GPT-2 eta orain GPT-3 dago. Hilabete gutxiren buruan GPT-4 izango da. Gu pentsatu behar duguna, hau dela eredu bat. Pentsatuko dugu guztientzako burmuin bat bezala. Da, burmuin hori elikatu da iturri desberdinetatik. Kasu honetan, 175.000 milioi parametro desberdinetatik. Eta iturriak argitaratuta daude, baina adibidez, portzentaia bat, Wikipediatik hartu du. Eta hori, gauza pixka bat, arazo bat daukaguna guk da, euskarazko testu askorik ez duela irakurri. Orduan, gehiena ingelesez edan du. Hau da, gure burmuin honek, jakintza gehiena edo ingelesezkoa da. Gazteleraz hitz egiten du, errusieraz, edo hainbat hizkuntzatan, japonieraz, eta euskaraz oraindik esango dugu eredu honek ez duela jakintza askorik. Zerbait egiten du, baina hori. Iturri, hainbat iturritatik, publikoak diren iturritatik edan du. Orduan, burmuin honek, olerkiak ere, milaka eta milaka olerki irakurri ditu, kasu honetan. Osea, egiten duena da, eta kasu honetan ez literatura egiteko, irakurri, literatura andana bat, eta gero hortik, hartzen du esaldi bat hemendik, bertze bat handik, edo ez dakit zer da bida aurkitzen duena, patroiak, nola funtzionatzen? Ez du esaldirik kopiatzen, hori bestela plagio izango litzateke, eta kasu honetan badaude beste teknologiak batzuk bai, irudiak sortzeko, testu idatzi eta irudia sortzeko, eta beste burmuin horrek, beste eredu horrek ez du kuadro baten edo irudi baten zati bat kopiatzen eta zuri eskaintzen, baizik eta azkenean datuak saiatzen da interpretatzen eta berak sortzen du burmuin berri bat, eredu berri bat. Hortan datza, ez da kopiatzea eta beste barik, ez da ulertzea testu hau sartun da zer eskegi dezaken edo ze adarretatik joan daiteke. Azkenean, matematika dago horratzean, bai. Zaila baldin bazen ulertzea, gainera matematika baldin bada, oraindik ere zailago. Baina, pentsatzen dut orokorrean ez, guk bezala batean egiten dituena da hartu ideia ezberdinak eta ideia horiek kombinatu, ez? Gertatzen dena da, klaro, kombinazio horiek
izaten aldire erabate aleatorioak, baina izan behar dute logika bat gu gizakion beharrei erantzuteko, ez? Eta horrek pentsatzen dut ikasketa prozesu bat duela, ez? Normalki izaten dute adimen artifizialak, nola da kontu? Bai, azkenean zuk datu asko dituzu, baina eredua entrenatu egin behar da. Orduan, datu guzti horiek eredua hori sortzeko ordenagailuren bat egon behar da, datu guzti horiek irakurtzen eta datu horien arteko erlazioak egiten. Orduan, orduak eta egunak eta hilabeteak pasatzen dituzte eredu hori sortu arte. Eta, urrengo burmuin edo eredu hori, GPT-4 delako hori, ibili da azken hilabeteetan sortzen, ordenagailuak egon dira hori lantzen, eta mundu guztia dago, gogo handiarekin jakiteko zer etorriko den, ze GPT-3 baino askoz parametro gehiago erabili du, eta ikusiko dugu zer eskaintzeko gai den. Baina, ez dakit, nik uste dute ikusletariko asko, Xaloako ikusletariko asko, ja probatuko zuen chat GPT, hau da, GPT-3 dekogu, baina GPT-4 pasatu aurretik 3.5 atera dute, eta kuriosoa da, nire lankide askok ja erabili dute teknologia munduarekin, harreman zuzena izan dezarren, hau probatu dute, seme-alabengatik edo danakoatek, eta uste dut, ikusentzuleak gomidatzen ditut, begiratzeko interneten edo, chat GPT zer dan, eta chat GPT horreri eskatzeko gozak, adibidez, imaginatu dezagun, oskailua ireki eta ez dakizelako elikagaiak dituzun, da horren arabera egirazu aste osoko menu bat, mesedez. Eta hori egingo dizu. Eta gainera, eskatzen badiozu zenbat, zer gehiago erosi behar duzun, da ze kostu izango duen, inongo internetera konektatu gabe, eredu horrek, ja eskainiko dizkizu, aste osoko menuak eta denalakoa. Hau da, ez bakarrik olerkiak sortzeko, ez bakarrik gidoia sortzeko, baizik eta askoz ere gauza gehiagotarako gai da hau. Horretzen naiz, niri duela aste pare bat lagun batek errantzidan, torri zitzaidan emozionatu eta hau da, kristoin irautza ez dakiz zer, eta bai, galdetu joztu aldaketa klimatikoa nola erantzun behar zaion, ez? Eta, letxe, egin zidan artikulo bat, bilo ditu horri aldekoa, erraten nuela, ongi, erabat koherentea eta egiarran informazioan dizekin, gero ez dakitzu ze puntotaraino antzeko artikuloren bat ere ezaldagoen handik hemendik. Nik uste dut hori, zuk bera ikusiko duzu, bainat gauza bat da, nola erabiltzen dugunez, pixket jostetako, eta gero izango da, ze aplikazio nolabait ere praktiko aurkitzen aldizkiogun, ez? Zagit, zuri adibidez bururatzen dizu, zerbaitean izaten aldela lagungarria olako teknologia bat? Lanbide gehienetan. Oda, lanbide gehienetan, gaur egun edo urte gutxiren buruan, astiro, jendea joango da konturatzen erabili dezakela. Hau da, abokatu batek jada erabili dezake, mediku batek ere bai, erabili dezake. Kazetari batek zer esanik ez, erabili dezakela. Hau da, nik gogoratzen dut internet lehen aldiz probatu nuenean, 1987 urtean, probatu nuen, 16 urterekin, eta esan nuen, zer da hau? Zer demonio da hau? Eta behitu zemat urte pasatu diren, hau da, 26. Eta sentsazio bera daukat. Hau da, bertan izan nuen shock hori, esan nuen, zer dator honekin, antzeko zeo zer. Internet lehenengo aldiz probatzerakoan, beste 20 urte da gero, teknologia hauekin shock bera daukat. Eta jendeak bere bizitzan ja, erabiliko du, ez badu erabiltzen, hasiko da erabiltzen. Profesionalek eta ez profesionalek. Adibidez, Xaloa telebistan, elujar neuronala, itzultzailea, egunero erabiltzen dugu. Ni horretzen naiz duela urte batzu nik ikasten nuenean erraten zuten, inoiz ezingo da hizkuntza bera itzuli modu zuzen batean, hitzak bakarrik itzultzen aldituztelako itzultzailek, baina inoiz ezingo du koherentziarekin itzuli. Gaur egun hortzen dugu, elujar neuronalak adibidez itzultzen du, ikaragarrizko koherentziarekin edo zein testu. Baina, elujarrek adibidez, elujarrek badauk aukera bat, gu hitz egiten ari garen hau, momentuan bertan transkribatzeko, eta ez hori bakarrik, imaginatu dezagun,
xaloa ikusten ari den batematek euskaraz ez badu ondo menperatzen euskara, aukera dago teknologia berarekin gaur egun esaten ari garen hori. Transkribatu momentuan eta gaztelera edo beste hizkuntza batera pasatzeko. Orduan, teknologia hori Euskal Herrian sortua da. Badugu, imaginatu dezagun gaur egun hori posible badan, hainbeste zientzia fikziozko pelikuletan eta ikusten genituen ideia zoro haiek, nora heldu daitezken 50 urte barru. Eta honek hizkuntzetan eragin zuzena izango du. Hau da, nik galdetuko nuena, eta agian ikusentzule batek esango du behinat hau zoratuta dago, baina planteatzen dudana da, ez dakit, 10, 15, 20, 25 urte barru, hizkuntza bakarra, 10 hizkuntza ikasteaz gain, beste hizkuntzak ikastea derrigorrezko izango da? Ni Poloniara banoa, Poloniar horrek ez nahu ulertuko nire hizkuntzan momentuan transkribatu edo, ez dakit, belarrian daukan pinganillo batek dena gainera nire ahotsa berarekin kontatzen badio, ez dakit, hau iraultza da, eta, ikusiko du datorren urteetan. Zaila da, pentsatzen dut, baina zuri ere pasatuko zaizula, irudikatzea ze mundu erekitzen dituen, ez? Ze leio erekitzen diren honekin, ze ate berria, ipatzen zenuen bezala, internetarekin, ez? Lehen aldiz probatu genuenetik orainera zenbat, ez? Adar diferente karri dituen, honek berdin, eta pentsatzen dut GPT-4arekin ere olako zerbait izanen duzula, ez? Irrika bat, ez dakizulako zer demonio altxatzen den horren atzean. Noski, gu espekulatzen ari gara, espekulatzen oso zaila da. Aurre ikustea, 97, 98 urtean, nor pentsatuko luke zu eta ni hemen egotea, bata Nafarroan da bestea Bizkaian, momentuan irudia, definizio altuarekin elkarri ikusten den zuten. Hori ezin zen pentsatu ere egin. Orduan, espekulatzea da. Espekulatzea, baina Euskal Herrian badaukagu jendea horretan pentsatzen ari direnak gaur egun. Taldeak jada antolatzen ari dira, nik hau erabiltzaile moduan ikusten dut, ni naiz aritua honetan, baina jabetzen ari naiz, olatua datorrela eta prestatuta egon barra, herri bezala bet. Prestatuta eta zentzu horretan ikuste eskertu hartzaizula, zuri ere beinatzeren egiten duzu honen aplikazio bat eta beti euskararen munduari egokituta, ez? Eta nik uste dut horreko dela bere berezitasuna eta eskertzeko haunditz. Beinat, galdetu nahi nizunara ere bai, zehar arrisku izaten aldituen honek, bakitzaia dela, ez? Dena aurre ikustea, baina, karo, bai, aipatzen dute adibidez, fake newsen kontuari dagokionez, ez? Edo identitate gezurrezkoak sortzeak kartzen alduena, bot perfil berriak sortzea, ez azkenean ikusi genituen aplikazio batzuk inteligentzia artifizialarenak ekartzen zuela pertsona berriak sortzen zituela, ez? Pertsona berriak erran nahi dut argazki bat, berez, existitzen ez den pertsona bat, baina guk gai ez gineatekena izango erraten egiazkoa den edo gezurrezko, ez? Eta, honek egia da, ez dakit nola erran, gaizkirako ere aukerak ematen dituelako, beti ere edo zein tresna, boterea handitz ematen duena, erabiltzen aldelako, ongirako edo gaizkirako, ez da? Bai, eta baditu, txanpon guzti bezala, baditu bi alde. Hori da bat, fake news, irudia, agian ez du jakingo aurrean dugun hori, pantailaren atzean dugun horrek irudi hori badaukan, edo ez, edo gertatu dena, erakusten ari dena telebista benetan gertatu den, baina hori Ukrainako gerran ikusi dugu, adibidez beste gerra batzutako irudiak eta sartu dizkigute, edo bideo-jokoetako, ez dakik gogoratzen moduzuen lehen asteetan bideo-jokoetako eta irudiak. Hori ja da gertatzen ari da. Baina hori ondo dago, baina beste leku batuen ere fokoa ipini beharko da. Eta da, guk erabakiak hartzen ditugu, adibidez gaur egun, erabakiak hartu behar ditugu taldean, edo enpresa bezala, edo familia bezala, eta askotan guztion hartan hitz egin eta adostasunetara heltzen gara. Baina ez dakit ez bada gertatuko, gizarte bezala hartu behar ditugun erabaki asko, ez baditugu utziko adimen artifizialen eskuetan. Errazagoa da, eta buruko min gutxiago ematen ditu. Pentsatzen ari naiz, diru laguntzetan, osasun gintzan, ikastetxeetan, zer egin behar da ikasle honekin edo nakoa. Orduan, zure erabaki maila hori beste bati, beste ente, esango dugu neutro, baina ez da neutro,
horri eskaintzen badiozu, ez dakit, agian nik hortik ikusten dut ere arazoa, ez badugu gehiegi erabiltzen. Hoi da, ez? Alboratzeko edo, gaur egun bizket gertatzen den bezala, zu deitzen duzunean, nizertakit Movistarrera joaten zarela hemendik arat, ez? Ez, baina hau ez ni, hau ez da no seke, ez duzu lehenago bezala dendaria hor erraten diozu, haizu, saldu nazu platano batzuk ustelduak, ez? Egia da, teknologia guzti hauekin, pixket joaten dela ez lausotzen, desbideratzen erantzukizuna, eta pentsatzen dut baina erraten zenuen bezala, honekin oraindik ere aukera gehiago, igual momentu batean gobernari batek erratea, ez, izu, sartu genion inteligentzia artifizialari zer egin behar zen uholdearekin eta errantzuen hau, eta norena da erantzukizuna, ez? Eta bide beretik, bainat, galdetu nahi nizun, karo, adibidez, ez? Zuk atera zenuen olerki liburu hori, demagun sari bat irabazten duela. Zure saria izango zen? Nik hasierako momentutik erabaki nuen aurrez aurre joatea, hau da esatea, hau ez dut nik egin, edo ez dut nik egin bakarrik. Beste aukera bat zen, eta lagun batek esan zidan, baina zergatik ez, nik uste dut gauza hauetan aurrez aurre joango behar dela. Batek daki, horrelako sarietara ez baden jada aurkeztu, adimen artifizialak sortu duen olerki bat, edo histori bat, edo danakoa. Gerota gutxiago, gaur egun jada ezinezkoa da, gutxienez historia laburrak, Entsaio batez, historia luzeak ez, liburu, novela bat edo oraindik ez, baina hori ere helduko da. Eta adimen artifizialan, nik aurre ikusten dut urte batzu barru, gai izango dela momentuan bertan, norberak nahi duen liburua sortzeko, edo norbera izango dela idazlea, bere liburuen idazlea. Hau da, nik nahi dut horrelako historia bat, humorez josia, Pirineo aldeatan gertatzen den, hori biziko dugu. Bentsat, biziri bagaude hurrengo urteetan, biziko dugu. Hau da, pertsonalizatua izango da. Da, inork ez du jakingo nork egin duen. Jada ezinezkoa da. Ateratzen dute, teknologia bat, jakiteko hau adimen artifizialak egin badu, edo ez, tekstua bidatzi badu, irudia ezinezkoa da. Horri, borroka hori galdua da. Horrek ere, pentsatzen dut ematen duela, beldur batzuk, arrisku batzuk, eta gero ere zailtasun batzuk, hoxen, ez? Adibidez, meritoak banatzeko orduan, sariak banatzeko orduan, bururatzen zait adibidez, gaur egun mendietara igotzen direnean, mendiazaleak, ez? Batzuk badute oksigenoa, baino gero nolabait ere mendizale tradizionalek eratute, ez? Benetan igo duzu mendi bat, oxigenori gabe igo duzunean, ez? Ez egitarako gauzak igual ikusiko ditugun, egia da ere bai, bainat batzutan ere eskuak burura eramaten ditugula, eta gero igual ez da zertan nola izan, ez? Ez dakit pentsatzen ari naiz, xakearekin adibidez, ez? Duela ja urteak, Deep Blue irabaziziola Kasparovi, ez? Eta hori izan zen nola baita teknologiak irabazizion gizak ere, baina gero txapelketek eran nahi dut jarraitu dute, ez? Eta bide diferenteak izan dira, eta ere ez da bertzen munduko deus izan, xakelariek segitu dute ikasten teknologia horrekin, ez? Eta txapelketak egiten, eta ere erran nahi dut. Ez da izan katastrofea hondirik zentzu horretan. Baina, kontu gehiago, ezagit probatu duzun, bagiz horrelako jostetan ibiltzen gauza hauekin, podcastaren historia adibidez lagunen bati edo ezagunen bati bidaltzea, errangabe adimen artifiziala dela. Ea identifikatzen zuten edo ez nolabait ere pertsona batek egina zen edo ez. Claro, igual zu ezagututa, pues, ez da errexea, seguro. Bai, arazoa da, niri kredibilitate guztia galduta daukadala. Argitaratzen dudan, bai, ja susmoa badago, ez da, argitaratzen dudan guztiak, atzean. Baina, adibidez, nire badaukat webgune bat, teknologiaren ingurukoak eta bertan aipatzen ditudana, publizitatea egingo dugu, berezuma.com, hor, hezkuntzako irakasleentzako eta hor argitaratzen dute, nik egunerokoan egiten dudana eta nire lantxoak. Eta bertan, idazten ditudan artikuluetan, adimen artifiziala erabili badut laguntzeko, bertan aipatzen dut, beti azkenean esaten da, irudi hauek sortu ditu adimen artifizialak, edo testu hau lagundua izan da adimen artifizialekin, edo danakoa. Ez dakit, ez dugu jakingo, benetan, ez dugu jakingo, adibidez, ez dugu jakingo
zuek prestatu duzuen gidoi honetan edo galdegara sortan hau zuek egin duzuen edo adine artifizialak lagundu zaituzten. Orduan, baina ez dut uste horrekin arduratu behar garenik. Beti egon behar dena da, zuen kasuan, kazetari profesional bat, jakiten, egingo adine artifizialak planteatzen duen galdera horrek ez daukala zentzurik, edo zuek ideiak hartuko dituzu. Eta nik uste laguntzeko izango dela batez be teknologia hau. Laguntzeko izango dela batez be. Hala ere, bainat pentsatzen duzu etorkizunean adimen artifizialaren eleberriak irakurriko ditugula, hemendik urte batzuetara? Bai, ez dauka zalantzarik. Ez dauka zalantzarik. Eta batzuentzak, baina existituko dira bai idazleak ez dutenak adimen artifiziala erabiliko. Nola ez? Esan nahi dut, badaukagu IKEA, eta badaukazu, ez dakit, armairu merke bat etxean instalatzeko aukera daukazu, eta oraindik artisauak badaude, altzariak eta egiten, eta esan nahi dut, batak ez du besteak entzen. Albidetuko duena da, agian, bakoitzak bere historia sortzea. Baina idazleak egoten jarraituko dira, eta historia sortzaileak, eta kontu kontalariak, eta hori dena mantenduko da. Baina baten batzuek, adibidez, ni bezalakook, ez daukagunek hainbeste irudimen edo, zergatik ez, gure historiak sortzeko aukera izan, eta adibidez, orain dela 2 asteburu euritsua izan zen, edo ez da gertatu zen, da teknologia hau erabili nuen, nire alaba txikiarekin, historia bat sortzeko, eta bideojoku bat sortu genuen, eta esan nion adimen artifizialari, sortu idazu historia bat, parkera joan garela, eta parketik bueltan, panpin bat utzi dugula parken, eta planteatu mesedez, 4 eszenatoki desberdin, nire alabak aukeratzeko. Orduan, idazten dizu historia guztia, 4 erantzunak, eta 4 erantzunak aukeratu behar duzu bat. Eta aukera horrek eramango zaitu beste eszenatoki batera, beste 4 aukeragaz, eta pasatu genuen ordu erdi, jolasten, hitz egiten, eta historia bat josten. Zan nahi dut, aukera hori gaur egun badago, eta irudimena erabiltzen duzu, umeak xaxatzen dituzu, eta ez dakit, hor daukazu teknologia zuk zeuk sortzeko historia. Artista izan barik. Hala ere, bainat erratzen zenuenetik nolabait ere ateratzen da gainartzalekoagoak, superfizialagoak direla sortzen dituen historiak, apatzen zuen nuen adibide horrengatik, ez? Konparaketa horrengatik IKEAkoa, artisau batena, beti idazle batek egingo duen lana edo normalki izanen du bertze zerbait, nik uste dut jende handiz dagoela esperoan bainatzuk erratera, bai, favorez, erran baietz, erran idazleek egingo dituzten nobelak hobeak izango direla edo izango dutela bertze zerbait. Eske ezin dut, gaur egun bai, gaur egun zalantza bari. Ez dauka zer ikusirik Lander Garroren Faith novela irakurtzea, edo adimen artifizialak niri sortu dizkidan historietak. Ez dauka zer ikusirik. Baina etorkizunean ni ez nahi sartzen ezer esatera. Gaur egunean ez dauka zer ikusirik. Bueno, 1001 galdera, pentsatzen dutela ikusleek izango dituztela, edo zein kasuetan, hortxe mauzea aukera, behiat Erezumaren webgunean bilatzeko, teknologia pilulak, okerrezpanago sail bat ere badu hor bertan, teknologia irakasleendako ere, material handana bat, baita ere, gaur hemen izpide genuen 0-1 podcasta, mundu berriak erekitzen dire, hortxe, beti bezala, ongi dago izatea, kezkak izatea ere bai, susmoak eta aldi berean, ez istea ere bai honek izaten alduen aukera berriei. Baina Erezuma, erraten genuen bezala, teknologian ezagita ditu erran, bintzat irakaslea eta hortan badabilegunero eta 0-1 podcastaren sortzera. Baina, bilezker alditz, tarte honengatik, espero duguztu izan zarela hor atzean zinen. Batek daki. Batek bai.
Ikus dezagun Iruñerriko udaletan ze albiste ditugun. Uharten naiz eta kirol laguntza teknikoaren sektoreko greba mugagabea ez den bertan bera utzi sindikatu mailan, langileek beren lanpostuetan sartzeak aukera ematen du urtarrilaren 11 aurrera udalaren kirol instalazioak erabat irekitzeko. Spa Sport Itaroa, Uharte eta Instalaciones Deportivas Ugarrandia. Funtzionamenduan jarriko diren zerbitzuak alda daitezke langileek beren lanpostura grebarako eskubidea erabiliz ez joatea erabakitzen badu, greba indarrean dagoen bitartean. Barainainen Servizio Navarro de Empleo Nafarlansarek zuzendutako mundu digitalaren prestakuntza programa abian jarri da. Arreta berezia jarri dute Barainainen emakumeen arrakala digitala gutxitzeko eta Nafarroako emakumeen enplegagarritasuna hobetzeko. Ikastaro horiek Next Generation EU Europako diru funtsekin finantzatuak, erabat doakoak dira eta foru erkidego osoan ematen dira. Iruñean etxebizitzak birgaitzeko ordenantza berriak 4 jarduketa eremutan banatzen du Iruñea, eta Alde Zaharra, Zabalgunea eta Milagrosa ezartzen ditu lehentasunezko eremu gisa. Araudiak aurreproiektu fasean gobernu batzordearen oniritzia jaso beharko du eta jendaurrean jarri osoko bilkuran onartu aitzinetik. Horrez gain, Milagrosako hiri jarduketarako plan bereziak, 3 plaza, kultura zuzkidura bat, pasealeku nagusi bat, Victor Pradera Paderborn IParen inguruan eta 252 etxe bizitza aurre ikusten ditu. Udaleko hirigintza batzordeak oniritzia eman dio gaur HAPB-ren behin betiko dokumentua osoko bilkurara pasatzeko. Eta azkeneko berri batean, Sein film mundu garaikideari buruz hausnartzeko. Urtarrilaren 14an hasiko da Gazteen Etxean Zinetak proiekzioen 3 hilekoa. Urtarrila eta martxoa bitartean, hilabete bakoitzeko 2 larunbatetan zinea proiektatuko da eta sarrera librea izanen da. Hauxen izan da dena gaurko Hemen magazinean, bukatu baino lehen errandugun moduan parlamentuko irudiekin utziko zaituztegu, izan ere bertan egon gara, eta geroa bai eta bilduko parlamentariek erantzun digute, zein diren 2023rako dituzten perspektibak. Nik uste urte berri honetan jarraitu behar dugula oso atxikiak jendartearen kezkak eta beharrak diren horietan, lehenik eta behin. Esango nuke, krisi ekonomiko eta sozial honetan eta jende asko, enpresa txiki asko gaizki pasatzen ari diren honetan, prezioen igoerak direla eta egoera orokorrak planteatzen dituen zailtasunak direla eta oso erne egon beharko dugula eta neurriak proposatu zuzen egoera zaurgarrienean dauden personak, familiak eta enpresak laguntzeko. Bigarrenik, jendartearen kezka nagusietako bat ere bada osasun arreta. Momentu honetan osasun etxeetan daukagun egoera, mediku falta, benetan larria da, zonalde batzuetan bereziki, landaremuan, eta horrek ere talde parlamentarioen oro har eta jakina EH Bilduren arreta eskatuko du, neurriak proposatzeko eta gobernua eta osasun departamentua ere premiatzeko neurriak har ditzan. Eta hirugarrenik, esango nuke benetan tamalgarria dela urte hasiera honetan Espainiar estatuan oro har indarkeria matxista izaten ari diren ondorioak. Eta Nafarroan egia da badaukagula egitura oso bat indarkeria matxista pairatzen duten emakumeei arreta emateko, baina Nafarroan ere eta Euskal Herrian oro har datuak benetan alarma gorri guztiak pizteko modukoak dira. Salaketak izugarri handitu dira, gero eta emakume gazteagoek pairatzen dute indarkeria, eta beraz, horretaz ere galdetuko diogu gobernuari, eta saiatuko gara neurri eraginkorrak proposatzen, jakinda, neurri transversalak direla, departamentu guztietatik eta politika publiko guztietatik abian jarri beharrekoak.
Egia esateko oso denbora gutxi falta da legealdi hau bukatzeko, baina hala eta guztiz ere guretzat diren gai garrantzitsuenak ateratzen saiatuko gara noski. Horretarako lan egingo dugu jotake, hori mesatzen dugulako oso garrantzitsuak direla, eta ez eta epe labur bat gelditu, hemen izango gara hori aurrera ateratzen saiatzeko. Bereziki, hiru aipatuko ditut. Lehenengoa itxaron zerrendak murriztea da. Oso larria da gure ustez egoera hori. Eta nik uste dut ahalik eta lasterren irtenbide bat bilatu behar dugula. Joan den abenduaren bukaeran, Estatu eta Nafarroako artean sinatu zen 5 urtekoaren oinarriaren kopurua hitzarmenaren barruan, pizka bat kontestualizatzeko, 5 urtean behin sinatzen da Nafarroa eta Estaturen artean 5 urtekoa, kopuru bat, esan nahi dut zera, urrengo 5 urteetan zenbat Nafarroak ordainduko dio Estatuari transferitu gabe dauden konpetentziengatik, eta hori 20an sinatu behar zen, beraz, atzerapena izan da, eta azkenean sinatu zen, esan dudan bezala, joan den abenduaren bukaeran. Hori dela eta atzerapenak daude, eta horrexegatik, Estatuak Nafarroari ordaindu behar dio, kasu honetan, 137 milioi. Eta hori jakin bezain laster, gero abaitik eskatu genuen zati bat behintzat, 3 horren zati bat, itxaron zerrentara bideratzea, hain zuzen ere, arazo horrekin ez bukatzeko, baina gutxienez bideratzeko edo bideratu alizateko. Hori beste bat izango da transizioaren energetiko agentzia abian jartzea. Joan den apirilaren hasieran izan zen, argitaratu zen lege hori, eta horren arabera 6 hileko epean abian jarri behar zen agentzia hori. Epe hori agortuta dago, eta zoritxarrez oraindik ez da ailegatu parlamentura. Beraz, saiatuko gara ahalik eta lasterren parlamentura ailegaraztea. Ez dakigu, nahiko ez izango duen, baina gure aldetik ingo dugu esfortzu guztiak parlamentuan aurkezteko eta saiatzeko, eta ateratzen saiatzeko. Eta gero beste aldetik ere, aipatu nahi dute merezimenduen dekretua. Orain dela 3 urte ebazpen batengatik, arlo batzutan euskararekiko eskubide batzu galdu ziren, eta modu batean edo bestean berreskuratu behar dira. Horrexegatik saietuko gara ere arlo horretan, hildo horretan lan egiten zerbait behintzat lortzeko. Badakigu atzetik datozen arazo estruktural askok eragiten dituztela egun ditugun itxaron zerrendak, eta egia da era berean pandemiak egoera okerrera eraman duela, zalantzari gabe. Baina bada, beti esaten dugun zerbait, eta pandemian are nabarmenago gertatu dena, eta ikusi dena, eta bada, arreta espezializatuan itxaron zerrenda horiek neurri handi batean lehen arretaren erresoluzio faltatik datozela. Alegia, jendeari familia medikuak garaiz arreta ematen baldin badio, eta osasun etxeetan bertan arreta egokia baldin bada, hortik gero deribazioa arreta espezializatura askoz ere urriagoa izaten da. Eta beraz, lehen arreta indartzea da neurririk eraginkorrena. Bigarrenik, bada prekarietate handia, mediko askoren artean, bereziki landaremuan, eta kontratu egonkorrak behin-behinekotasunarekin amaitu egin behar da, eta benetan jendeak kanpora joan ez dadin kontratu egokiak eta prekarietatetik aterako diren kontratuak eskaini behar zaizkio jendeari. Eta horretan antolakuntza aldetik ere neurriak hartu. Azken batean desoreka handia dago osasun etxeen artean,
ospitaletan ere bai, jarduera batzuetan oso txikia da, eta guk jarduera hori handitzearen aldekoa gara, baina modu orekatuan. Ezin da izan mediku askok arreta edo konsulta gutxi batzuk izatea, eta beste batzuk asko, gu ez gaude ados, adibidez, sindikatu medikoak proposatu duen esklusibitatearekin amaitzeko neurriarekin. Iruditzen zaigu gure medikuek osasunbidean, nagusiki osasunbidean modu esklusiboan aritu behar dutela, eta hori konpatibilizatu ahal izatea medikuntza pribatuarekin, azken batean ez doa osasun publikoaren alde, baizik eta sektore pribatuaren alde. Beraz, horrekin ez gaude ados, uste dugu beste neurri asko direla, askoz eraginkorragoak, eta hor antolakuntza neurriak, baliabideak bai, baina antolakuntza neurriak ere hartu behar direla. Neurri ezberdinak hartu behar dira, bai ala bai, epe labur, ertain eta luzerako. Batzuk, adibidez, ahal denean eta behar denean espezialistak kontratatzea, plazak handitzea, lehen konsultetako jarduerak handitzeko, konsultako puru handitzea profesional bakoitzeko, lanaldiak arratsaldez ere erabiltzea edo handitzea, behintzat toki batzutan bai erabiltzen direlako, baina beste batzutan ez. Pazienteak lehenesteko irizpideak ezartzea edo bereizmena handiko zirkuituak ezartzea. Eta horiek lehenengo konsultetarako, baina baliagarriak, lagungarriak izan daitezke ere kirurgikoetan, adibidez hori, bankuntza gelaz bai goiz eta arratsaldez erabiltzea, lanaldiak arratsaldeko 5 arte luzatzea, edo kirurgia ambulatorioaren tasak ere handitzea. Noski baietz horretarako dirua ezinbestekoa da, eta horrexegatik eskatu dugu, aipatu den bezala lehenengo puntuan, horrexegatik eskatu dugu, hain zuzen ere, diru partida horrengatik, zatitxo bat behintzat bideratzea horretarako. Tamalez, jende asko eta bereziki neguan, jende asko benetako zailtasunekin ari da, bai elektrizitatea, bai gaza ordaintzeko eta faktura horiei aurre egiteko momentuan, eta neguan hori askoz nabarmenagoa da. Neurri estrukturalak hartu beharko genituzke lehenik eta behin. Estrukturala bada inori ezingo zaiola argindarra moztu, gaza moztu, ordaindu ezin izanagatik. Eta hori, ezkutu sozial horren baitan, horrek konsensurako neurria izan beharko luke. Bigarrenik, enpresa energetikoak ari dira ondare komunarekin eta oinarrizko eskubideak direnekin espekulatzen. Espekulazio horri amaiera eman behar zaio. Eta eutsi eta tenkatu egin behar da enpresa energetikoekin. Hori, Nafarroan ez ezik, segurazki estatu mailako neurria da. Tasak eta zergak igo zaizki orain, edo tasa gehigarri bat jarri zaie, baina ez da nahikoa inondik. Eta bitartean, Nafarroan egin dezakeguna da, bermatu, benetan zailtasun ekonomikoak dituzten personekin, behar diren bono sozialak eta laguntzak bideratu egiten ari da, eta hori zerbitzu sozialetatik bideratzen da, baina hor koordinazio estua behar da, udalek kudeatzen dituzten zerbitzu sozialen eta Nafar gobernuak ematen dituen laguntzen artean. Baina zalantzarik gabe, Nafarroan inor ezin da argindarri gabe gelditu, ezin ordaindu izanagatik. Eta hori da bermatu behar dena lehenik eta behin. Uste dugu bide bakarra dugu, baina ez bakarrik guk baizik eta beste estatuetako menpekatasuna dugun herrialde guztiok. Une honetan izugarrizko dependentzia dugu energia fosilekiko, eta horrekin apurtu behar dugu bai gaza, ikatza edo petroliotik sortzen den energia, eta horrezkatu behar dugu energia hori iturri berriztagarriek ekoiztutakoarekin. Ez dugu beste biderik bestela, edo hortik goaz, edo planetarekin bukatuko dugu.
Eta horretarako ezinezkoak dira, ezinbestekoak dira barkatu, parke eoliko eta eguzki parke gehiago noski baietz inguru gira errespetatuz, eta horretarako badaude lege batzuk, arau batzuk, eta lege eta arau horiek errespetatuz, baina derrigorrez kopuru horiek, parke horiek handitzen. Eta gero bestaldetik ere komunitate energetiko gehiago sortu behar dugu, non nahi, hiri guztietan, herri guztietan, gure herrietako eta guri herrietako teilatuetan eguzki plakak betetzeko, eta bide horretatik joan behar dugu bai ala bai. Administraziotik egia da, hainbat diru laguntzak abian jarri dira, neurri fiskalak ere bai hartu dira, beraz, bide honetik goaz, baina eta guztiz ere orain arte izandakoa ez da izan nahikoa, eta sakondu behar dugu bide hori, eta azkartu behar ditugu neurriak. Bueno, orain dela egun batzuk ezagutu genuen, 1979az geroztik, Nafarroan izandako tortura kasuak eta torturaren dimentsioa oro har aztertzen duen txostena. Pako Etxeberriak eta beste ikertzaile batzuek bideratutako txostena da, Nafar gobernuaren diru laguntzetatik atera den txostena, eta uste dut oso urrats importantea dela, orain arte ezkutuan mantendu nahi izan duten errealitate hori azaleratzeko. Orain arte arlo honetan izan den impunitatearekin beste urrats bat egiteko, badakigu torturatzaileak ez direla kartzelara joango, benetako justiziarik ez dagoelako arlo honetan, baina egia da, estatuaren indarkeria pairatu duten biktimek eta torturaren biktimek zehatzago egiarako eskubidea jartzen ari direla erdigunean, eta horrek ere lagundu behar du aitortza sozial, aitortza instituzional eta erreparazio mekanismoak abian jartzeko. Beraz, uste dute, txosten horrek ematen digun dimensioa, azken hamarkadetan 1000-tik gora kasu, tortura kasu izan direla Nafarre pairatutakoak, uste dute, inor gutxik zalantzan jardezakela, hori etzela puntualki gertatu zen zerbait izan, baizik eta sistematikoa izan zen praktika bat. Izan zela, helburu politikoz erabili zutena disidentzia politikoaren kontra. Bai, aurreko galderan energiari buruz hitz egin dugu, eta lehenengoan aipatu dut transizioaren energetikoa agentzia. Beste behin aipatuko nuke hori, guretzat oso garrantzitsua delako. Abian jarri behar dugu, saiatu behar dugu jartzen behintzat, eta ahalik eta lasterren, eta gure ustez, sozietate publiko gisa eratu beharko litzateken, bi funtzio askorekin, baina bi azpimarratuko nuke bereziki alde batetik Nafarroako energia plana gauzatzea, eta beste aldetik administrazio publikoetatik pasa den energia guztia, administrazio publiko guztiaz ari naiz, bai Nafarroako gobernuarena eta bai udaletxeena bere eskuetatik pasea beharko luke bai zorkuntzatik banaketaraino. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.